gaurko gaztronikoan tortillak probatu dira edo aurkeztu dira. Epaileak nahiko zurrotzak izaten nahi dira, bai, orokorrean ados egon dira Bilbon gatza pizkat falta dela eta gatzaren falta somatu zutela, baina tortilla gehienak puntuan egon dira. Ambiente oso ona, jendea egon da parte hartzen, pozik. Astea, botea kontrolatzea seguro nago baina gero ez Ioska bate dio baiet batu horretik bestein zoria ez dara behar ez. Gaur ja asteartea, 4 egun pasa dira eta ondino energiaz beteta. Oso ondo doa momentuz pasa diran egunak. Gaur goizean adibidez, tortilla egitea tokatu zaigu, alkatea eta talde politiko ezberdinekaz. Jakin gura gendu gehia irabazi dugun edo ez, alkatearen aurretik geratu garen, baina ezin izan dugu probatu. Orduan, se viene arriba. energia dago nino, falta dana astea aurrera eroateko. Beti epaiketaren menpe seinaleak parez pare ezin esan horretan agamen zuloa sartu zerura irten seguro nago baina gero ez Ioska bate dio bai. Estamos subiendo agua perra, la verdad que nos estamos pasando fatal. Esto es una experiencia nefasta, de lo peorcito. Estamos disfrutando una barbaridad y es una gozada todo lo que nos está ocurriendo y sobre todo cómo nos cuidan.